litzateke arrautza edo oioaren dilema. Edo orain dela bi aste nere alabazarrenak esan zuen moduan, zein izan zen lehengo ama, ez? Hori dilema ze interesgarria dira, baina gure guk politika arloko dilemari utziko diogu da izango litzateke zer da lehenago, nazioa edo nazionalismoa. Hau nazionalismoa hitz egiten hasten denean, lehengo egiten den galdera da, ez? Eta hor bi erantzun posible daude, nazioa esatea, nazionalismoa aurretikakoa dela, eta orduan izango litzateke, ba, nazioa etorriko litzateke historiatik ezakigun ze noiztikan, eta gaur egunera aldatu den ente bat izango litzateke, ez? Nazionalismoa, bueno, hori, ba, aditu gehienek eta nik uste eta onartuta dan gauza bada, nazionalismoa berren urte pasat, gutxi dauzka, eta berez, nazionalismo sortu zanean, bere egiteko izango litzateke, hor, zegoen ente hori, deskribatzea, eta altza neurrian, ba, moldatzea, ez? Erantzun horren alde egingo, bigarren erantzun alde egingo dut, eta bigarren erantzuna dio, diskurso nazionalistak, hemen, sinonimozat hartuko ditu diskurso nazionalista eta nazionalismoa, nabardura asko sartu daitezke, baina, bueno, ez da, hortako denborarik, beraz, diskurso nazionalistak nazioa sortzen du, ez? Hori izango litzateke lehengo ideia. Bigarren ideiakin jarraituz, bueno, eta diskurso nazionalistak nazioa sortzen duela esaten denean, ja nazioari ari gera, zera, dimentsio politiko bat ematen, ez? Bigarren ideia izango litzateke nazioak identitate politiko bateri egiten dio erreferentzia. Eta zergatik, ba, proposamen politikoen bidez, jendartean eragin nahi duen jende multzoa mugatzen duelako. Beraz, nazioa mugatu beharko luke, esaten dut, askotan ez da horrela egiten, nahi politikoak, borondate politikoak mugatu beharko luke. Nortzuk izan lirateke nazioko parte, ba, borondate politiko konpartitu bat dutene, ez? Aro premodernoan ere nazioa bat zeuden, zera, bekaraiko idazki askotan ateratzen den bezala, baina ez zuten dimentsio politiko hori. Normalean hiztun komunitateak edo kultura konpartitu batek mugatzen zituen, eta normala zen ba, bertako partaideek ez bertako partaide izatearen kontzientzia izatea, ez? Orain hirugarren ideiara pasatuko gera eta izango litzateke nazioa marraztea estatua legitimatzeko edo lortzeko estrategia bat da. Beraz, Frantzian iraultzaren ingurumarian, bueno, subiranoa herria zela asmatzen da, asmaturi komila artean oski, eta bueno, hau indartzeko adibidez, 1789 ezean, pertsonen eta herritarren eskubien adierazpeneko hirugarren artikulak dioena irakurriko dut, bi larrotxo dira, eta esaten du, subiranotasun ororen iturburua esentzialki nazioan datza. Inungo talde, edo norbanako, ezin dezake erabili nazioan gandik beraria sortzen ez den agintea. Hemen, izugarrizko saltoa gertatzen da, ordura arte subiranoa, baizango zen monarka, edo jauntxo feudala, edo dena delakoa. Eta lako batean esaten da, subiranoa herria dela, eta gainera herri hori nazioarekin berdintzen da. Eta orduan hasten dira nazio subiranoa den sujetu berri hortako errelatoak. Errelatoiek dira nazionalismoen sorrera. Hori da diskurso nazionalistak egiten duena. Zer egiten du diskurso nazionalistak? Bazkenean estatua dagoen lekutan estatua legitimatzen duen sujetu hori edo estaturik ez dagoen lekuetan estatua nahi duen sujetu hori mugatu egiten du. Beraz, mugatzen duen zera sujetu politiko hori nazioa estatua justifikatzeko edo lortzeko estrategiak dira, ez? Sujetua delimitatzen ari den neurrian. Laugarren ideia saltatuz, eta saiatzen ari naiz gutxi gora bera saltoak koherenteak izaten, laugarren ideia izango litzateko orduan, eta ondori estatu daiteken esantako guztietatikan, estatu propioaren eskaria, independentzia, ez da nazioa babesteko tresna. Orain arte asko, bueno, eta hitzetik hortzera, eta egun erantzuten duen gauza bada, ez? Independentzia zertarako, ba, gure hizkuntza babesteko, gure kultura babesteko, azken finean nazioa babesteko, ez? Eta nik horreri buelta ematen diot. Nazioa eratzearen estrategia, nazionalismoa, independentzia lortzeko estrategia posible bat da. Eta posible bat hori azpimarratu egiten du. Zergatik, barrak esan nahi du, beste aukera batzuk ere egon, ba, egon daitezkela, sujeto independentista hori egiten datzeko, ez? Diskursoa bertzaleak, egun urte pasadar matza, ba, zera, independentziaren sujeto hori mugatu nahian, mugatu edo definitu nahian, eta normalean edo gehienetan faktore objektiboekin egin du, ez, mugaketa hori. Honen logika ez da egia bilatzea, ze benetazko nazioa zein den bilatzea, baizik eta eraginkortasun politikoa. Garaien garaiko egora soziologikoa da, politikoa, ekonomikoa,
kontutan hartuta egiten du subjektuaren marrazketa bat, subjektu independentistaren marrazketa bat, eta beti ere eraginkortasun politikoaren bila. Horrek esan nahi du, kritikak egin daitezke nazioaren egituraketan inguruan, subjektu independentistaren egituraketan inguruan, baina beti ere eraginkortasun politikoaren prismatik egin behar zaio kritika, ez? Faktore objektiboekin nazio mugatzeak nire ustetan hor agerian jartzen du erresistentzia estrategia bat. Zer gertatzen da murruaren metafora erabiliko dut, murruaren metafora, ez? Adibidez, kontzientzia politikoa eta kasu honetan kontzientzia independentista jeisten ari den momentuan garrantzitsua izaten da faktore sentitzen diren faktoreak iaia ikusi egiten diren faktorei heltzea, ez? Adibidez, hizkuntza izan daiteke, kultura izan daiteke, historia izan daiteke, eta horrek albidetzen du gutxitzen ari den subjektu hori ez gutxitzea, eustea, ez? Faktore objektiboek hori albidetzen dute. Paretatera egitzen da, faktore objektiboak betetzen dituztenak paretan alde batea daude, eta betetzen ez dituztenak beste aldera daude. Horrek eustea albidetzen dut. Adibidez, adibide konkretua jartzeagatik, frankismoaren gorrienean, kontzientzia independentista jeisten ari zenean asko, faktore horiei eustea onuragarria izan zen zergatik. Ba, nola baiteko topea jarriziolako murrizte horreri, ez? Baina murruan adibidonek badu paradoxa bat, eusteko balio du, baina zabaltzeko ere pareta daukaz, orduan zabaltzea ekidin egiten du, ez? Eusteko balioko luke, baina zabaltzeko ez litzateke estrategia egokia izango. Gero norbaitek esan dezake, bai, baina hori gertatzen da bakarrik, zera, nazioa faktore objektiboekin definitzen baldin bada. Bueno, subjektiboekin definitzen baldin bada ere, borondateakin alegia, ze hor lako formulazioak ere badaude, naziotasunaren formulazioak, subjektu independentistaren formulazioak, horrek ere beste tope badauka, azken finean nazioaren definizio bat egiten ari gara. Nazioa jarraitzen du izaten subjektu independentistaren topea, horreraino bakarrik luzatu daiteke, ez? Eta, reine, bosgarren ideara pasatuko naiz, beraz, abertzaletasuna subjektu independentistaren kaiola bilakatu da. Zen eurritaraino, eta batez ere, eta guna izetik ortsera dagoen bai iztapen bat da, eta egun erantzuten dugun aktibaz eta pasibaz, abertzaletasuna eta independentismoa berdintzea. Beraz, abertzaletasuna baino haratago subjektu independentistak ezin du zabaldu. Horregatik kaiola bilakatze hori, ez? Beraz, bi kate ditu, nire ustetan independentismoak aportu beharrekoak, eta lehenengo izango litzateke faktore objektiboekin politikoa den subjektu bat mugatzea, eta bigarrena izango litzateke oraindik nazioa mugatzat hartzea. Bi kate horiek aportu beharko lirateke subjektu independentista haziet alizateko. Urrengo galdera da nola apurtu, ez? Kaiolari. Hori apurtzeko nazioa eratzearen estrategia, nazionalismoa, alegia, albo batera utzi batko onduken eurri batean. Eta horrein botako dut, igual, pixka bat nire itzaldiaren, itzaldia lagur biltzen duen titularra edo pixka bat provokatibara izango dena, ez? Ba, independentismoak aurrera egin dezan, hil dezagun nazioa. Nahita dago, provokatiboa izateko intentzioarekin, hori izango litzateke pixkat labur bilduko lukeena, ez nik esan dudan hain arte. Eta azkeneko galderari jarretu ez, nola apurtu kaiola hori, ez? Nola apurtu, zera, hor, subjektu independentista egituratzeko, bueno, edo zein subjektu politiko egituratzeko, baina gure kasuan subjektu independentista da interesatzen zaiguna, bi logika daude, bat esentzien logika, eta bestea hegemoniaren logika edo deituko diguna, ez? Esentzien logika gutxi gora bera oraintxe azaldu da, eta bertzaletasunak hori erabili du. Ez nahi zei kritikatzen esentzialista dalako, baizik eta momentu ezen estrategia horrek ez duelako batzutan balio ezak ez, segun zer kasutan, da esan dut horre subjektua txikitzen ari denean, baina zabaltzeko ez da estrategia egokia. Esentzien logikak zeiten du, subjektu politiko aldez aurretik definitzen du. Aldez aurretik esaten du, ze baldintza bete bardera subjektu politikoak izateko. Beraz, ja, ari zera mugak aldez aurretik jartzen, ez? Eta, bueno, hori ezaldu dugu, dundik nola di joan, eta interesatzen zeiguna da hegemonian logika. Hegemonian logikak subjektua a posteriori definitzen du. Beraz, eta gurera etorriz berriro ere, norko osatuko luke subjektu independentista, independentziaren alde dagona. Punto. Simple eta argi.
Horrek nabardura txikia ematen du, baina horrek ja tope guztiak entzen dizkitzu. Ez dituzu aurre baldintza jartzen subjektu politiko batekoa izateko. Eta ja azken ideia edo azken puntua izango litzateke hegemonia independista. Nola lortu? Ez hegemonia independista. Hemen hegemonia ez naiz azaltzen hasiko, baina bi ideia nagusi botako ditut eta gero hori aplikatuko dugu subjektu independentistara, ez? Hegemonia ulertu alizateko unibertsala eta partikularen arteko erlazioa ulertu behar da, ez? Oso luze joko luke hori azaltzeak, baina esaldi batean esango dut unibertsala zer den, ez? Unibertsala da hegemonia lortu duen partikularra. Unibertsala da hegemonia lortu duen partikula, zer da hori? Hemen unibertsal utxik ez dago, unibertsal bere hortan unibertsala dena eta purua dena eta garbia dena ez dago. Unibertsal guztiak dira partikular bat nagusitu denean eta partikular batek unibertsala isladatzen duenean orduan bilakatzen da unibertsala. Beraz, hegemonia edukitzea izango litzateke, ba, zure helburu politikoak unibertsaltzat azaltzea eta zure arerio politikoarenak partikular bezala azaltzea. Eta gainera, jendartaren gehiengoak hori horrela dela ikustea. Horrek zen nahi du, zure helburu politikoak ikusiko lirateke normalak moduan, onak moduan, ez dakit, jende guztiak onartuko lituzkena moduan, eta arerio politikoarenak izango lirateke anormalak, txarrak, klasifikazio hori egiteko almena dezunean, eta hori universalekin da partikularrekin egiten da, hegemonia daukazula esan daiteke. Beraz, abertzaletasunera aplikatuz, abertzaletasunaren faktore objektiboekin zedarritzen duenean bere subjektu politikoa zehari da partikular batzukin subjektu politikoa zera, mugatzen, ez? Eta horiek zer ekartzen du, unionismoari unibertsalen giltza ematea. Beraiek dira unibertsalak, noski. Unionismoak da partikular bat, partikular espainola, baina unibertsal bilakatu dena. Eta gainera, abertzaletasunak eraman duen estrategiarekin, unibertsalen giltza hori unionismoari eman dio. Horti dator independentzia partikularren babeserako dela eta uta bestea, ez? Eta bukatzeko, eta izango litzateke, nola zer egin beharko genduke hori buelta emateko. Oso argi dago, diskurso bat eraiki, dikotomia horreri buelta ematen dion diskurso bat eraiki, ez? Eta diskurso bere horrek azpimarratu beharko luke independentzia unibertsalak bermatzeko dela eta unionismoak unibertsalak ukatu egiten dituela, ez?